Andía, andía. Gehiago? Itxegin, hori entzienoa. Justo banengoen batzukola grabatzen, bo handi handiak, eh? Ah, boi, boi, boi. Ah, tamen dago beste bat. Ia, ke pisa una? Ah, no, hau hartzen dut. Hemen dago bat. Jo. Tori. Denborrak. Badago beste bat hor. Na, baina nahi abean utzi utzi ditu. Da, dago harrakatuta. Osa, kaldu duzen mendik? Bai.
hago esto por aquí, mato.